Zea Maiz taldeak pandemia garaian sortutako Adore Kemenak Uraia aurkeztu du. Disko berria osatzen duten 10 kantak 5 ekoizle ezberdinek produzitu dituzte. 2019ko azkenengoko egunetan atara gendun atera diskoa. Eta, 6 kontzertu egin genituen, eta gero bageneukan olako bira potente bat diskoa aurkezteko, baina pandemia etorri zen. Orduan kontzertu guztiak bertan bera gelitu ziren, danak etxean egon ginen, eta ja ekaina aldera hasi ziren kontzertuak egiten, baina danak jesarrita, maskariakin. Ikusi gendun atera diskoa hor gelditzen zela, ez zeukala hainbeste rekorridorik, beste batzuek izan duten bezala, eta orduan ibili ginen pentsatzen zer egin edo zer ez. Ikusita ez genekiela posible izango bazan kontzertuak egitea edo ez, azkenean danak jarraitzen gendun maskariakin, 2021 batean, esan gendun, joango gara abestiak sortzen, abestiak grabatzen, eta abestiak digitalki ateratzen, internet bidez, plataforma digitalen bitartez, ez? Eta hori egiten hasi ginen, pentsatu gabe, eta noizbait bueltatzen bagara, lehengora kontzertu normalak egin aldirera, bueltatu momentu horretan, hartzen ditugu abesti guztiak eta ateratzen dugu disko bat. Orduan, 2021 horrela hasi ginen martxoan, grabatu genituen lehenengoko biak, Ricky Faulknerrekin, gero ja grabatu genituen, eta horreik egin genuen, portada atarazan, bideoklipare sortu genuen, diskoaren tratamendua izan dute bloke guztiak, ez? Urrengoko blokea izan zen Santi Garziarekin grabatu genuena, Kemena eta Inundik Inora, eta horrek ere bere bideoklipa izan zuen, eta bere tratamenduri, bere portada eta hori dena. Iraiera ailegatu ginen, 2021ko iraiera, eta hor asteburu berdinean lau abesti ezberdin grabatu genituen 2 produktore ezberdinekin. Aritz Aranbururekin 2, eta beste 2 Dave Allenekin, Kuraia eta Corazón de Tango izan zirenak. Eta momentu horretan, pentsatu genuen, 8 abesti ditugu, ematen du ja zuzeneko kontzertuak hasiko direla normal, beraz, guazen 8 abestiko disko bat ateratzera, eta ja horrela, urrengoko urtean, egiten dugu bira normal bat. Baina, niri justo minbizia nuela esan zidaten, orduan gelditu beharra izan genuen. Orduan disko atzeratu genuen, zimaz, eta, ja hobeto nengoanean konturatu ginen, izan zen konturatu gabe, gure 25. urte mugan geundela, eta orduan kontzertu bereziak egiten hasi ginen. Eta pentsatu genduen, zergatik ez ditugu, beste pare bat abesti grabatzen eta aurten ateratzen dugu disko hau. Orduan Paco Locoren gana jo gendun, eta grabatu genituen Rozalenen Ez naiz ni, eta Adore Kemenak Uraia abestia, ez? Eta hori izan da gutxi gora bera ibilbidea, nahi genuena zen, aprobetsatu garaia, ze garaietan geunden ezin genuetela kontzertu normalak egin, ensaiatu, abestiak egin eta grabatu, eta horrela atera ditugu. Eta orain ja 10 izan da, erabaki dugu, ja kontzertuak eta normal egin aldirenez, bira bat prestatzea ere, orduan horrela sortu da Adore Kemenak Uraia diskoa, ez? Zergaitik Adore Kemenak Uraia, dena hasi izan pandemian, eta uste dut denentzako oso garai potenteak izan ziren, eta ibili behar ginela, beldurtuta, ni behintzat oso beldurtuta sentitu naiz, eta orduan behar izan hori euki dut, ez? Bilatzea Adorea, bilatzea Kemena, eta bilatzea Kuraia hori bizitzan aurrera egiteko. Eta horregaitik Adore Kemenak Uraia, eta denak ere izateko horrelako ari bat, ez? Pentsatu genuen, hiru sinonimo honek erabiltzea batzuloa, bakoitzak badauka bere puntua, ez? Baina azken baten sinonimoak dira. Eta orduan indarra emoten otzala eta ari bat diskoari ere, ez? Eta letrei buruz, bakoitzak ateratzen du nahi duena letrengatik. Beti daude pentsatuta aurrera jarraitzeko eta indarra bilatzeko eta ikusteko bizitza den modukoa da, gauza honekin eta gauza txarrekin, eta hori guztia hartuta aurrera jarraitu behar dugula era positiboaten eta ez dagoela beste modurik bizitzeko, ez? Eta hori da gutxi gora bera hitz egiten dena disko honetan. Joan dira, lehenengo 2 abestiak publikatu ziren bikote baten. Urrengoko 2 ere publikatu ziren bikote baten. Eta gero ja, bueltatu ginenean, atara genuen Kuraia bera bakarrik, Kuraia abestia, eta gero Corazón de Tango atara dugu orain dela gitxi. Guztiek horrek izan dute euren bideoklipa eta izan dute euren portada eta hori dena. Daude 4 abesti, bat ezagutzen da, dalako Ez naiz ni Rozalenekin egindakoa, baina berriz grabatu dugu. Adore Kemenak Uraia dala gure diskonetako abestirik zikinena, soinu aldetik eta gero gelditzen dira Aritzekin egin ditugun 2 abestiak, direla diskoari amaiera ematen diotenak, eta dira abesti elektronikoagoak.